Jaun Andreok, astear da, gaurko lehen txanda gizonezkoentzat Ondarroako 34. bandera. Gogoratu zelkapen nagusian Urdaibai dugula liderra, Hondarribiak 9 puntu gutxiago, 3. Zierbena, 4. Orio. Ikusi, metro erdiko olatua dugu, haizeak oso indar gutxi, hori bai, mendebaldera, nolabait esateko lehen olatuaren joera aldatu da pixka bat mendebalderuntz, eta astear da beraz gaurko lehenengo txanda, zelkapeneko lau apalenak, lehen kaletik Kaiku, 2. San Juan, 3. San Pedro, 4. Tiran, eta ontziak prest epailen agindutara. Iruditzen zait, nahi, kanpora, lehenbiziko kaletik 2. azkar joan daitezkela, eta gero, barruko kale hauetatik gehiago sufritu dezaketela korrontearen eraginez. Horixe ikusi dugu, emakumezkoen Euskotren Liga. Eta gainera txuria Erne. Olatuzka pixka bada hemen, Gorria bai! Urdez Gartzia epaileak astindu du bandera eta hasi da. Bueno, lehenera aipatu dugu olatua esan duzu orain Ibon, eta itsasgora 5 eta 22, Maria Geisten, eta etorriko da nolabait mugimentua batipat urrengo txandi begira, ez zaizu iruditzen? Niri ala iruditzen zen, nik uste dut orain korronteak indar gehiago hartuko du, itsasoa ez da mugituko, itsasoa zoragarria dago, baina olatuak gehiago markatuko du, eta olatu hori Euskotren Ligan ikusi dugun bezala, erabakigarria izan daiteke. Trabez hartzen da olatu. Bueno, San Juan aurretik, branka sartuta, oso estropada garrantzitsua da, hemen bekaldean direnentzat, baina batipat San Juan eta Tiranentzat. San Juanek 27 puntu ditu, Tiranek 23, 4 puntuko altxorra, baina bien artean dago hemen jokoa. Gora begira 10. Kaiku 40rekin, San Pedro 44rekin, urruti. Bueno, hemen ari gara Kaikuren kuadrilla ikusten, eta kortak gauzak garbi xamar ditu, eta nobedadetzat hartu behar dugu, falta izan den hori oporretara joan zelako itzuli dela, hori da, Unai Mielgo duela 2 aste, etzen aritu, taldean asteburu horretan, eta berri hori kortak errekuperatu du, eta aurretik, hainondo funtzionatu duen, 14koa jarri dute gaur ere Bizkaitarrako arduradunek. Bueno, guazen Etxaberen taldearekin. Hauentzat oso estropada garrantzitsua, Tiranentzat ere bai esan beharrik ez dago, eta gaur hiri arte kokatu du patroilanetan Etxabe entrenatzailea. Hori da, eta gainerakoan, errepikatzen ari den kuadrilla, hortxari da Jon Ander Zelaiaran eta Koldo Urtiz berea trukatuz, espaldan gainerakoan, Juan Mari Etxabek, mutilak, bere tostetan mantendu ditu, zate baterako hortxe, David Sainz 4. Fernandez 5. ikusten da, taldea nahiko egonkortu duta, eta erabakita daukala Etxabe. Eta momentuz, Tiran atzean da, 2 segunduko zulotxoa badute, San Juan Darrek, San Pedro ere bai, biak dira buruan, eta guazen orain Libia untziarekin, hemen behar bada, kokapen batzuk, besteak beste, Gabi Bediarena, ez da, Ibon? Bai, nobedadeak urte osoan ikusi ez ditugunak, eta alde horretatik, arreiduraz edo, Gabi Bedia estriborranketik aurreneko aldiz, eta Mikel Arostegi, aurreneko aldiz, maztatoztan baborrean, eta Mikel Laza, iaz arte getarian nahiutako mutila, hanketi jarri du, eta hor, mugimentu desenteki bai González 5. Aitz Ortiz espaldan, eta nik uste dut, 2. txandako talde hauek, dagoeneko batzuk, Donostiara begira daudela, eta behar bada hortik uler ditzakegu Arostegiren mugimendu hauek. Bueno, eta hemen Galiziarrak, Benjamin Benji Vázquezen taldea, 32 urteko bataz bestekoa, ofizio ondo ezagutzen duen jendea, veteranoa, eta Carlos Ríos patroilanetan, eta hemen ere gauzak nahiko garbi, Ibon, entrenatzailea. Egia esan Benji Vázquezek taldea mantendu egintu, behar bada, Jose Luis Sanz 5. tosta baborrera karri du, Roberto Carlos Costas 4. bi horiek trukatu zibilitu, gaur, babor indartsuago edo astuntxeago bat jarri du Benji Vázquezek. Tirango entrenatzailearen hitzak ekarriko ditugu pantailetara, Benjamin Vázquez da bera, eta Sara Gandararekin hitz egin du Ondarruko portuan. Desconectas un poquito, ves a la familia, a los amigos. Tuvimos una regata, un amistoso, que es un entrenamiento muy bueno. Y bien, sin más, siguiendo trabajando para
para intentar conseguir el objetivo. Pues igual que el primero, con ganas y bueno, viendo que las cosas empiezan a salir un poquito y motivados y intentando escapar de ese último puesto. Sí, bien, ya te digo, pues la gente bueno, se motiva al empezar ver que se compite y bueno, el otro día pues conseguimos ganar una tanda, ya no quedas último, bien, bien. Hombre, yo creo que sí, claro. Si quisiera que no, ya no veníamos. Pero bueno, puede pasar de todo, evidentemente. Ellos también harán su trabajo y fácil no va a estar. Pero bueno, hay que insistir y todo es posible, sí. Hasiera ez doa ona Galiziarrentzat. 5 segunduko atzerapenarekin ibili dira. Begira, San Pedro, San Juan, San Pedro ondo hasieratik kaiku ere hortxe da. Eta 140 metro. Bitxikeri bat, gaur Galiziako arraunlariak, tirangoak, ontziak hartzen duten klubeko lagunak baino lehenago heldu dira. Ez da seinale ona izaten hori. Ez da seinale ona izaten, gaina Donostiatik etorrita. Zer gertatu da? Badakizue, GPS-a jarri eta batera eta bestera, eta nolabait bide laburretik, mutrikutik eta etorri beharrean, badirudi bestaldetik etorri direla traineruarekin eta justu xamar heldu dira. Asko galduta eta San Juan momentuz oso ondo. Eta hau berri zamarra da, azkeneko estropadetan San Juanek ez baitu lortu alako alderik lehenbiziko luzean. San Juan eta San Pedro. San Pedro eta San Juan biak estropadaren buruan. Tiranek asko galdu, eta tiran oso atzean. Eta ez dago opariak egiteko Galiziako kuadrilla. Asko galduta tiran ea orain, barrurantz nik uste dut, lehenbiziko tapigarren kaleari orain korronteak gehiago erasango diela. San Juanek estropada on bat behar du eta gaurko hau izan daiteke. 8 segundo honetan, San Juan da tiranen artean. Ona edo ez hain ona, San Juanek gaur behar duena da, tiran atzetik lagatzea. Hori da. Psikologikoki horrek urrearen balio izango duelako. Poparean ongi aritzen da San Juan, itxaso hau gustuko dute. Begira olatuan nola dator, begira. Tiran 8 segunduko atzerapenarekin, Eta San Juan olatu gainean. Gaurko egun hau aprobetxatu beharko dute. Egoera hau ikusita, nola dauden ikusita, San Juan darrentzat gaurkoa erabaki horra izan daiteke. Oso estropada gutxi falta dira gaurkoa eta beste post, beko lehia hori argitzeko, zein doan matematikoki bera eta zein parte hartu behar duen playoffean. Hau izan daiteke ligako unea, San Juanentzat, oraintxe estropada txikitzea. Eta hor ikusten dugu, barkatu zara gaur, lantza giroa dagoela, itxaso handirik ez, baina olatu bizia. Kinkalarrian dagoen tiraneko ordezkaria, Jose Lobera daukat hemen alboan. Buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, lo primero, ¿cómo habéis pasado estas 2 semanas? Bien, haciendo cambios, probando cosas y bien. Parece ser que no se reflejan ahora mismo. La primera mitad del primer largo sí ha estado bien, pero la segunda no tan bien. A ver si empezamos a remontar un poco ahora de popa. Se va acabando el tiempo, se van agotando las jornadas. Tenéis a San Juan ahora mismo, antes de que acabe la regata, 4 puntos. No sé si os veis capaces de revertir la situación. Bueno, sí. Si las cosas salen bien y lo hacemos bien, podemos. Yo creo que sí, el equipo también cree que sí. A ver si ahora en este largo de popa recortamos un poquito y hoy San Juan, si nos pasa, no nos meta nadie en el medio. Así las cosas, ¿qué es lo que nos va a ofrecer Tirán en estas últimas 6 regatas? Pelear e intentar ir a más. Mucha suerte. Gracias. 7 minutuko lana eta diplomazia ariketa handia egin du Lobera jaunak. Lobera gainera arraunlari bikaina izandako da eta horrek barrutik barruan orain egon ezin itzugarria zuen. Ikeragarria. Antzematen zen. Gauza bat esaten ari zen, noski klubaren ordezkari bezala ari dara hor, baina haientzat orain arteko 7 minutu terdi hauetan gertaturikoa ikaragarrizko zaplastekoa daigo. Pentsa, Koruñan, orduan Tirani aurri hartu ezkeroztik, San Juanek aurre hartu ezkeroztik, beti San Juanen aurretik ibili dira, eta orain adiria sufritzen azkeneko 8 estropadetan ez bezala, eta nik berriro esango dut, uste dut, San Juanek orain txeduela momentua, bigarren luze honetan, orain poskatu, orain lertu. Gainera, kontuan izan da, azken estropadetan,
etenaldiaren aurreko azken bi asteburutan asko sufritu dutela, azken luze horietan, bat azkenengoan ibon. Orduan, orain duten errenta, bederatziko errentarekin ibili dira, orain tiran zazpira urbildu da. Olatu hartu du tiranek, Hortxe dago burruka, hora aprobetsatu behar daukera. Eta iruditzen zait, gaurko baldintzetan, lehenbiziko bigarren kaleak orain sufrituko dutela, batez ere. Alegia, ura beran, tiran olatuarekin, nola sartu den lehia. Begira, argi orain, lehenbiziko eta bigarren kaleak ura beranz doa eta korrontearekin, Tiran, nondik etorri den, Eta hor sartu egin da. Nolabait esateko, sartu egin da. Donostia Arraun Lagunak egin duena, bigarren luzean eta poparian, orain tiranek egin du, Jadanik San Juani 5 segundu errekuperatu dizkio. Bederatzira ibili da, orain laura. Eta orain di 40 segundo falta dira. Luze hau erabili dute lehian sartzeko. Bai, ez da gutxi, Nik uste dut korronteak ere zerezana izango du. Dudari gabe. Horiok esate baterako, Euskotren Ligan, Xanti Zabaletak, erabat hirugarren pigarren kalera joatea erabaki du, nik uste dut korronte hori, nola baita ere, saiesteko. Hemen ikusten ari garena, begira nola datorren tira. Airian, olatuan, antxe olatuan. Nola datorren tira. Hemen korronte gehiago, hemen kaimuturraren inguruan nik uste dut korronte gehiago dagoela. Eta nik uste dut orain San Juanek hilaldi, arraunketan ere. San Pedro, San Juan eta Tiran, bien artean segundu bat. Hauxe da 3 minutuan. Harrigarria. Euskotren Ligan ikusi dugunaren antzekoa, Ibon. Nahikoa ikusten ari gara. Joateko nahiko azkar hemendik, lehenbiziko eta bigarren kaletik etortzeko arazo asko eta asko. Eta korronteak indar gehiago hartuko du. 10-0 San Pedrok, Tiran 3, eta irteeran Tiran jadanik San Juan baino tosta pare bat lehenago. Orain litekena da. Eta kaiku atzetik. Berriro ere orain San Juan luzekoa ikustea, hori da. Litekena da, Litekena. 10-0 San Pedrorentzat, Tiranentzat 10-0-6, San Juanentzat 10-0-7, kaikuk 10 eta 11. Esan dugu, gaur korronte handia ditugula, bildurtzeko. Eta badirudi horazpiko olagarroien eragina gaur handia izango da. Ez dela nola saldu, 11 segundotan, kaikuri, San Juani horrelak ez. Uste dut, hau sarrerako izan duguna, itxasoa da, misterioz beteta dago eta kategoriko hitz egitea zaila da, baina teoriak horixe dio. Hemen, ibaitik ateratzen den, korronte guztiak batez ere, lehenbiziko eta bigarren kaleari erasaten dira. Kanporatz. Orain kolpe psikologiko gogorra jaso dute, San Juangoek orain harritu egin behar dute. Eta lehen kaletik kaiku asko ari da sufritzen, eta begira non geratu den. Kaikuk arazo garbia ditu. Begira. Itxaso hondirik ez da gutxiagorik ere, baina olatu bizia, eta olatu bizi horrek askotan, naiz eta txikia izan, bizia izaten da, eta eragotzi egiten du treinoaren Juan hori. San Pedro aurretik da, eta Tian eta San Juanen arteko estropada hau harrigarria izango. Gero, bueltakoari begira, San Juan bigarren kaletik da, Tiran laugarren kaletik, hirugarrengoan San Pedro eta San Pedro begira non den, momentuz aurrean, ikusi imearko da hor ere gertatzen. Esate baterako, Ziaboga hartu eta urrengo 2 minutuetan Tiran eta San Juan abiadura berean doaz. Lehen ez bezala, Ziaboga aurreko 2 minutuetan ez bezala. Eta gero, Anteia Buiak markatzen diguna, estropada hasi dugu 0-6 esan dugu metro erdi, orain metrotik hurbilago, metro erditik baino, ikusten duzu edatua, 0,9. Haizea ez da aldatu. Eta normalean, ura beherantz doanean, olatua altxatu, piztu, bizitu egiten da. Gorantz doanean berriz, moteldu, txepeldu egiten da. Gaur, iruditzen zait, estropada zoragarria ikusi ditzake. Alegia askotan, poparek irorako eta ez dela behar ekaitza hondirik edo haize bildurtzeko hori. San Juan eusten, ongi. Kaiku geratu zaigu, Kaiku, irutraineruko atzerapenarekin. Aste honetan, jakin badakiguk pasarak ere handi samarrak hartu dituztela. Nolabait ere nik uste dut hor lortu nolabaiteko koltsoi bat edo lasaitasun eremu bat eta aurrera begirako, helburutara begira. Txanda honetan jadanik San Pedro eta Kaiku
lasaitasunaren jabe dira. Badakite oker harrigarriren bat espada, hau da, deskalifikazio sorta bat, eta aurkari zuzenek oso estropada honak egitea, 8-9 puntuko egunak izatea, horrek ez duela hueltarik. Bien artean dagoela play-offa eta jetxiera, San Juan eta Tiranen artean. Orduan, beste helburu batzukin lan egiteko moduan dira. Bai Arrostegiren gizonak eta baita ere Kortaren. Bueno, txandako beste protagonista bat ekarriko dizuet, Jon Basabe Kaiku, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Beno, esaten zenidana, ez da, 2 aste geldirik, lehiaketarik gabe, horrek akaso... Notatzen da, ez da, ikusten dugunez, eta igual kalea ere, igual izan daiteke, igual ez oberena, baina, bueno, erreza ez da izango, baina hor egongo gara. Eta zer eskainiko digu Kaikuk bigarren itzuli honetan, iraia iritsi bitartean? Ez dakit zer esan. Hobeto ez esan, ez dakigu, baina, bueno, borrokan jarraituko dugu eta ia, zer ikusten dugu. Bueno, azken estropadetan egia zan, nahiko estropada politak atera zaizkizu, Bai. Santurtzin eta Getxon ere, estropada politak egin genituen, baina, bueno, ez da reza, orduan, ja. Sorterik onena, ia aldatzen den kontua. Bai, eskerrik asko, venga. Basabe jauna, eta bi mitartean San Pedroren errenta 5ean dugu, San Juan 6 aspira, Kaiku 8 amarrera ibili da, hori litzateke egoerarik gogorrena San Juan darrentzat. Lehen luzean, punta-puntan ibili, eta orain hirugarren luzea bukatzeko 160 metro falta direnean, Kaiku hortxe dutela ate joka, ez? Hor psikologikoki orain gogorra behar da, eta hor badira esperientzia handiko gizonak, horiek pixka bat nola baite, taldearen tentsio hori mantendu behar dute. Beste kontu bat, Ziaboga hartu eta San Juanek izango du aukera, Tiranen gainera joteko. Baborrera joteko, San Pedro aurretik delak. Ez da bigarren luzean bezala. Eta, gero beste kontu bat, orain Ziabogetarako katzerakoan eta, lehen iruditu zait, Tiran oso zabaletiz etorrela. Kaiku ere begira orain. Sartzen ari da, bi traineruko errentarekin San Pedro eta beste hirurak parean. Ea Ziabogak. Kaiku bera, San Juan baino tostaren bat aurretik maniobra hasiera. 15 eta 23, nahiko zabaletik iruditu zaitirena maniobra. Kaiku hirugarren irten da, San Juan ere hortxe da, hurbil. Tiran da San Juan pare. Atzeko hirurak iaia parean ditugu eta aurretik... segunduko errentarekin San Pedro. Orain GPS-ak ematen diguna, San Pedro Kaikuri 4-5, San Juan eta Tirani 6. Lehen bigarren luzean San Juanek 2 minutu zoragarri egin ditu poparean, orain Ziabogatik atera ondoren. Nik uste du Baborrera joko duela, Kaikuk ere, ea zen norabide hartzen duen. Olatuak ere, Aruntz, markatzen baitu. Aruntz esan nahi dut, Saturraren aldera, 5. kale ingurura. Baita, Gipuzko aldera, jendeak erraz ulertzeko. Eta jarraitu egin behar da, Olatu bizi-bizia baita, Olatu ikeragarri bizia da. Hemen ditugu norabideak. Eta orain 4. luzean gara, ea ze gertatzen den. Kaleari eutxiz oraindik. Xavier Arrarasekin hitz egingo dugu, San Juan, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Beno, Iñaki Errastek esan digu, estropada eremu hau oso exigentea dela, eta ikusten da exigentzia handikoa dela, egia esan. Bai, gainera, indarrak oso parekatua daude, ez ikusten danez, egia da oso luze linbizikoa indartxo egin dago, eta, postu egin geha, eta guaintxe bertan, hortxe burrukan gaude, baina esatizut hori da, azkenean etortzen gehan estropada guztita, ez? Alik eta txukunena, eta gaur egun gure arerio den Tiran horrei ea posible dugun erabase. Liga etenaldia nola etorri zaizu, Etenaldia ondo dator, ez? Olako egora batian ondo dator, gauzak eta prestatu alizateko, eta esatizut, gogotxu gento zen, baina, gaur ere bai, zoritxarrez aurreatu egin gaituzte, eta beste behin ere bai suerte ez dago gure alde, Kaiku sartzen badien bada hortan, beste 2 puntu gehiago atako izkigute, baina, burrukatu egin behar dugu, gauzak horrela direlako, besteak ere bai entrenatzen dute alik eta txukunena egiteko, eta gaurkoan ezin badin bada, Bilarro ondarra behian beste erronka, eta berriro gogotxoetako geha ziur.
sorterik onena, eta animo. Eskerrik asko. Oraindik bizirik daude estropadan, Gaurko giroarekin olatu bada, zaila baina olatu bat. Bai, gaur olatu pare bat hartuta badago aukera egoerari buelta emateko, baina San Pedro joan eginda, San Pedroren errenta ipagarria da, eta ea orain Kaiku eta Tiranen artea ze gertatzen den, eta San Juanek hor sufritu behar du, jarraitu egin behar dute, itxaropena galdu gabe, ea olatua, eta datorrenean aprobetxatu. Orain begira, Tiran gainera, San Pedroren, Uberaren zikin hori nolabait, kakotxartean jaten ari da. Txandako azken protagonista, ekarriko dizuet. Jose Manuel Oiarbide, Libia, San Pedro, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Kontaidazu, ze helburu daukan San Pedro, kemendik eta liga bukatu arte? Bueno, gartan da irabaztea, eta Bilarre beguretan da irabaztea, helburu hori da. Geomendik aurrea, gargua da Bilarkoa ikusi, eta gero estropa da jungo bea. Estropa da, nola ikusten ari zara? Bueno, ustez bastante ondo gabitzala, bastante menderatu daukagu, behatzi segundo Kaikuri, eta, bueno, uste ez deula galdukotan dago. Ligan egia esan eta sailkapen nagusian nahiko eroso zaudete hor, toki horretan. Ez dakit irailean pentsatzen zaudeten? Bueno, iraila hondik den basko gelditzen da. Pentsatzen dugu, dana pentsatuko dugu irailean ze pasatuko da, baina gure asmoa da, estropa onak egin, entrenamentu onak egin, eta gero hilen 30 etortzen danean, aber ondo atatzean. Bai aurrela den, eskerrik asko. Zuri, agur. Kaiku 11, Tirana 12, San Juan 14, dena zabali dago, zabali dago. 40 segundoan 3 puntu funtsesko jokoan. Eta San Juan biziri dator, Bai. Momentu txarroak izan ditu Luzeon eta San Juane. Ez dakit, azkarrago esotea datorren, Argi hor, emakumeen txandarren amaieran gertatutakoa, oso estu ikusi dugu dena, eta orain ere, ea. Zenen kalean, San Juan 3. Tiran bere kalean. 3. doa. Argi ba orain. Olatua bi etorreko zai. Aurrena San Juani eta San Juanek usten duen olatua hartuko du Tiranek. Kaiku kontzi bateko abantaila hartu du. Argi, Kaiku eta San Juan elkarren gainean, Orain, zuzendu egin du Kaikuk. Agindu eman dio itxasoko epaila. San Juango patroia eskualtxata, Bien bitartean San Pedro. Argi olatua San Juanek. Bai, San Pedro. Olatua San Juanek. Orain Tiranek. Kaiku. Tiran, Kaiku, orain 3. Tiran, eta 4. San Juan. Epaileari begira ari da, San Juan darren patroia hiri arte, eta San Pedrorentzat Jaun Andreok txanda, eta begira, Galiziako mutilak ontzi barrutik hartutako irudi hauetan, lehertuta, nola espa, tentsio ikaragarria bizitzen ari baitira hemen arraunlari dendenak. Gauza bada garaipena eta beste gauza bada mailari eustea. Eta mailari eusteko leian, San Juan eta Tiran ditugu hor burruka bizian. Eta San Juanek 4 puntuko errenta bai, begira nola eskua altxatzen ari den hor hiri arte. Eta epaimaitik zerbait adierazten den ala ez. Momentuz ez dago ezer berezirik epaimaian, estropada garaian hor gertatutakoa, begira orain, berriketan. Bueno, hortxe utziko dugu haien arteko komertzazioa, eta zailkapena gogoratuko dugu iragarkietara joan aurretik. 20:27 San Pedroren denbora, Kaiku 2. 20:27 segundora. Tiran 11:00 20:18, San Juanek 20:41 14. Ea zer erabakitzen den hor, itsasoko epaileak zer adierazten duen lehorreko kideekin hitz egiten duenean, momentuz ematen du ez dagoela aparteko gauza berezirik, baina erne ibiliko gara. Iragarkien ostean Jaun Andreok, Ondarroako 34. bandera joko handelarik, 2. txandan, lehen kaletik etxekoen Antiguako 10, 2. Santurtzi, 3. Donostiarra, 4. Cabo da Cruz, orain Merkatal aholkua. 2. txanda honetan, 20 minutu.
Agurterdi berriro Ondarroatik, astear da bigarren txanda gogoratu du. Lehen txandak ekarri diguna San Pedroko 20-27, Kaiku bigarren Tiran, irugarren San Juan laugarren, hauxe da momentuz ontzat eman behar duguna eta ez dirudi ezer gertatuko deni. Eta guazen orain baldintzei buruz nola jokatuko den txanda hau errepasatzera. Esan dugu, metro erdi pasatxoko olatua dugu, haizeak eragin gutxi, eta nobedadea emakumeen txandatik gizonezkoen lehiara, bai lehen txandara eta oraingora haizearen nolabiteko aldaketatxo. Hori da, haizea jetxe eginda eta ipar-mendebaldeko olatu hori pixka bat gailentzen ari da, ura ere bera eta olatua nire ustez gero biziago. Bueno, astear da jaun Andreok eta pronto denak, arraunlariak ere hortxe erne eta epaimaikoak bandera txuria gora. Hortxe zuri. Uretako epaina, bai, utzi dute guztiek estatxa, eta hemen dira lanea. Erreferentzia banderari begira San Pedroren denbora 20 eta 27. Gero, noski, postuei begira ikusi egin beharko da ze gertatzen den, tarteak izan baitira, San Pedro Kaikuri 10, Tirani 11, San Juani 14. Logikak dio, txanda honetakoak indartxoagoak direla, hortxe dira zelkapenean, Santurtzi 5. da, 83rekin, Kabok 72, Donostiarak 74, Ondarroak 56. Hau da, txanda honetako apalenak, etxeko Ondarroak 56, eta San Pedrok 12 gutxiago 44, badago tarte. Bueno, momentuz, Donostiaren branka aurretik, Santurtzi eta Kabo segundu batera eta Ondarrutarrak 2 segundura. Hori da, eta, bueno, Iñaki Erraztik azte honetan esan dugu hemen ez dagoela titularrik, oso kuadrilla ohikoa logikoa atera du, eta 11 estropada jokatu dituzten 4 mutilak barruan. Elu, Erlantzegia, Xabatola Etxea, eta Xabier Azkarate. Jon Carrillo hanketik, eta Frantzez ere 3. tostan. Parteko nobedadeik edo berrikuntzarik ez. Hemen Sotera, Zabala Bermeotarra prestatzaile, Zurinaga patroi, ia 23ko urteko batazbestekoa, eta ematen du atsedenaldiaren ostean, hemen bere konfiantzazko taldearekin ibon. Bai, eta, bueno, hainbeste konfiantza badugu, Iker Zabalarekin, eta orain, entrenatzailearen papelean, jarriko nahi uste dut, daukan kuadrilarik titularrena edo, berz bada Peña eta Aztelarra, hortxe, baina bestela Estriborrankean, Jeraik Kaion horrankean. Arrobiko gazteekin hor. Bai. Bueno, Donostiarra eta Santurtzi aurretik, Kabo bira eta etxeko trainerua Ondarroa 3 ibon. Barka. Hori da, hemen Donostiarrak, hemen eraldaketak egin ez dure lelitazu, Estriborranketik. Horten beste inbatitan bezala. Imanol Iradi talain osan bela tosta trukatu zibiltzen dira, Iradi 2. eta 5. osan bela, eta ego intxaspe. Azkeneko estropadetan kontranketik ibili ondoren, gaur 4. tostara itzuli, Zarauztarra. 2 segundutan dira 4 traineruak, diferentzia ez da ipagarria. Santurtzi eta Donostiarra estropadaren buruan. Eta guazen Kaboko gorriekin ibon. Bueno, behar bada nobedadea, bueno, nik kontu nolabait ere nera arreta piztuena, Benigno Lojo, nola espaldan jarri duen. Eta dala di asteburu egin zuen hause bera, ekarri Lojo espaldara eraman eta González, Luis Manuel González hanketi jarri. Hori Baborretik Estriborrera zera egin, eta behar badako Marco Antonio Silva, Babor espaldara eraman du, baina Beni Silva ere, eta oro har, 2. txandako 4 ontziak, bueno, nik uste dut, ez ustekorik ez dute nahi, eta zerbaiten bila-bila-bilari. Bueno, Ondarrutarren entrenatzailearen hitzak ekarriko ditugu orain pantailetara, Iñaki Arrasti dugu bera, eta Sara Gandarak hitz egin du berarekin bertako arraun elkartea. Bueno, berezitasuna, hemen olatuan nahiko trabezka sartzeala, eta, bueno, atzo bertan ikusi genuen, haizia ipar ekialdeko haiziakin, asko nastu zala, trapaia ondila zehon, da oso exigentia, eta nik uste gaur ere igual txuen goala, partia bintzatola emateu, eta ikusteare bai korrintiak asko engoiala, atzaldi aurrera jundala gehiago, eta, bueno, esan dizuten bezala exigentia, eta ikusiko da, ze kaletan da zer pasatzea, baina gaur arraunien iteko eguna, eta untzila sujeto ematekoa. Bueno, ondo egile esan, pixkat
deskansatzeko, aprobetxatu duk, bai fiziko eta bai burutik hande pixkat deskonektatzeko, baina, bueno, ja aste honetan berriz lanian ondo hasi gea, eta, bueno, oain herriko estropa izan da, go handiakin da ilusioakin. Txanda honetako lauontziak Sanperoren denborako hobetzen. Sanpero baino segundu bat bizkorrago izango lirateke Kabo eta Ondarroa. Bueno, lehen luzearen amaiera honetan, 180 metro ikusten duzue. Ea ba. Errastineikoa esan du, oso trabez sartzen dela azken aldian, olatua eta korronteak indarra hartuko du. Eta bigarren txandan, irudi hau adirazgarria da, demoraldi honetan debutadi diren biak, Donostiarra eta Santurtzi eta Donostiarra indartxu. Bi aurrekalariak, olatu ikeragarri bizia dago. Ondarroa estropa dan, Bueno, ematen du Soteraren branka aurretik dela, maniobra hasiera honetan. Bigarren kaletik hortan Santurtzi, baina Donostiak gain gainean dute. 4:43 Santurtzik, oso ziagoa ona. Zabalxiagoa Donostiarrena, hala iruditu zait. Bai, eta Soterarena ziagoa oso ona. Elegantea, oso elegantea. Azkar. Ea orain poparean, Ondarrutarrak orain 3. eta Kabo 4. Ea orain ze gertatzen den popareko lan honetan. Hasieratik Santurtzik Donostiarrari 2, Ondarrutarrak 3, Kabo 6. Bigarren kale horretatik Leo San Juanek 2 minutu zoragarri egin ditu bigarren luzea. Ontzi bateko errenta Santurtzi. Ematen du Santurtzi indartxu irten dela. Oso indartxu. Eta aurtengo Santurtzi honek doai dezente ditu, bat niretzat eta aipagarrienetako bat, behar bada, poparean izango da onduen moldatzen den taldeetako bat, Aurten bizpairu erakustaldi eman ditu. Horein Kabo sufritzen asko. Bere ordezkariai galdetuko diogu, Manuela Placesi, Cabo, arratsaldeon, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Te decía que vamos a preguntarte cómo estás viendo esta regata en la que Cabo está marcando de momento el peor tiempo. Bueno, de momento estamos ahí de últimos, a ver si somos capaces de mejorar esto un poquito de aquí a final de regata y nada más, poco más. ¿Qué tal os ha venido el descanso por la disputa del Campeonato de España? A los chicos bien, se lo agradecieron mucho porque los kilómetros ya empezaban a pesar y ahora, pues bueno, el último tramo por lo menos un poquito más descansado. Y en este último tramo, ¿qué es lo que nos va a ofrecer Cabo, Manuela? Pues seguir en la misma línea, tratar de hacerlo siempre lo mejor posible, pelear hasta el último segundo y a ver lo que podemos conseguir de a final de temporada. Gracias y suerte. Muchas gracias. Epaia bandera astintzen ari da, oraindik txuriarekin, zurinagari zerbait esan dio. Ea ba. Bai. Ondarroa, Soteraren uberan dator, lehenbiziko kaleti dator, Santurtzi. Santurtzik Ondarroari 5, Kabori 6, Donostiarra 8, orain luze honetan Donostiarrak ari dira sufritzen, eta Kabo piztu egin da Ibon. Eta Ziabogaren ondoren, lehen ere ikusi dugu hau, Ziaboga hartu eta denak estriborrera nola etorri dira. Begira Kaboko gorriak Ibon, ikusentzun leho, begira Kabo. Haitian dator Kabo. Laugarren kale horretatik. Hau, bigarren luzean, tiranek egin du. Nik uste dut esan daiteke handiko beto etortzen dela. Nabarmen somar. Harrigarria da, Kabo laugarren kaletik nola ari den etortzen da. Donostiarra, 3. kaletik gehiago sufritzen. Bai. Eta Santurtzi, berriro ere poparean, kalea aldatuagatik, berriro ere hortxe, ondo egonko. Donostia, ongi bukatu zarrauketa, Hor dira Donostiarra, bantxautziarekin. Arkaiz Diaz bere mutilak animatze. 35 palan, zuloan esan du, olatu etorri zail, lanean. Donostiarra gaipatuta esango dugu estropada ikustera etorri dela Unai Txinpar Lutzuriaga, esan genuen, ospitalean astebete eman da gero, eta indartxu, eta irrifartxu, alai gizona. Bueno, basusto pasata berriro sasoiko da eta posten gara.
Santurtzi luze oso ona osatzen ari da, oso erregular. Kabo ere, Eta hemen, Miguel, azken minutunetan gauza asko gertatzen dira, Baliz aurreko azken minutuan gauza asko gertatzen dira. Zorgina de Galizian direla, baina Santurtzi bigarren kaletik ikusi nola ari den da Donostiara hirugarrenetik begira. Santurtzi Donostiarari lehenengo luzean segundu bat eta orain 13. Ondoko kaletik. Guazen, Antiguako Amara! Orain sufritu behar du Antiguako Amak. Egira Santurtzi horatuarekin. Ia hiru traineruko errentarekin zotera. Olatua estriborranketik bezala sartzen da. Hanka olatua ditzen zaion hori. Kabok ere ederki aprobetxatu du luzea. Bai. Bueno, lan erditan San Pedro markaturiko denbora, 10-2. Horta, 9:50 aurretik Santurtzi. Bigarren Kabo, laugarren kalean. Zaturraren aldetik. Ia 7 segundura Kabo, ondarrutarrak etxekoak 11 eta orain laugarren Donostiarra 15. Geitxo bat duta Donostiarra. Nahiko aipagarria dira, Ibon. Eta arraunen kurioso eta txukun ikusten zen Donostiarra, Baina, oparean besteak askarro etorri dira. Eta Zurinaga pozik. Santurtziarre gainera badute gaur nori eskaini, gaurko leia, lutos baitira, haien arraunlaria dena, naiz eta orain denboraldia hasieran bai, baina orain haiekin ari ez den, Arkotekin ari da, Aitor Bugia, harren omenez, patroiak luto adarama Zurinagak, Bugia arraunlariaren aitaren omenez. Zer esan duen, Zurinagak, estropan bukatzen dela zergatik, badaki poparean gozatzen ari dira, eta horregatik. Zeinen garbi ikusten, olatuan nola eta nondik sartzen. Txandako beste protagonista, Unai Luzuriaga, Donostiarra, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri eta posten gara, zu ikusteaz. Eskerrik asko. Beno, nola ikusten nahi zara gaurko estropada? Bueno, hasieran nahiko bixiatea gea, lehenbiziko baliz arte proba regata izan gea, eta ez dakit, zer pasadan bigarren luzean, baino ez dira oso ondo etorri, ez dituzte olatuak aprobetxatu, edo besteak gu baino nobeto aprobetxatu dituzte, eta hor, azken ekuak guaz, txanda honetan. Zemouz azken bi aste hauek, lehiaketarik gabekoak? Bueno, imaginatzen dut danak bezala, prestakuntzan, gauzak limatzen, imaginatzen dut, eta estropada datosten agustuko estropada prestatzen. Eta irailekoak? Bueno, irailekoa berandutxeago datuzte, baina, oain helburua batez ere bi astebukaera hauek dira, bai hau eta zadauzkoa batez ere, eta gero, iraileak etorriko da, eta nik ikusiko dugu zer gertatzen den. Baia, zer gertatzen den gaurko estropada honetan, eskerrik asko, sorteo? Eskerrik asko eman nizkizuei nerekin gogoratzeagatik. Eskerrik asko. Zurei. Luzuriaga. Indartxu eta Jator. Bueno, Santurtzik, 3 traineru eder. Errenta ona du Kaboren aurretik. Ondarroa 13, Donostiarra 17. Une honetan, Donostiarra San Pedrorekin lehian izango genuke. Segundutxo bat, lehen txandako garaiaren alde, San Pedroren alde. Eta gozatzen ari dira, Santurtziarra. Goazen sotera utzira! De frente directo. ¡Potente! Pampaorra. Stindal. Oso probales bertakoa. Begira, txosa hondirik ez, baino aurre hori. Gora bera, geratu gara. Hiru traineru. Tarte politak irekitzen ari da, bere txandan. Gaundiak. Eta gero poparean ondo dabil, eta... Arantza barruan, zutela etorri baitira, Zabalak esan digu, entrenatzaileak estropaduretik. Zer gertatzen den, Olako haizea gauza bat prestatzen, arreta osoarekin da, heltzen da zure estropada eta zapla, golpea. Baina, honek asko balio du. Etenaldia, pasatoz gaur lehiara, eta zure txanda nagusitasunez kontrolatu. Horrek balio du, eta horrek nolabait sendotu egiten du egindako lan hori. Bai, eta horrek esan du banderaren bila doazela, eta laxe doaz. Bueno, guazen orain Antiguako Amara.
Nik ez dakit estatistika den edo ez den, baina patroiek hirugarren luzean batez ere, hirugarren da laugarren tostagoen izenak ematen dituzte. Lehen Zurinagak Efren, orain errazti. Zerbaitegatik, zaldia batia behar dira hor. Beste detailea, amarrekoa ziaboga jotzerako. Zergatik ziabogara abiaduran sartzeko, gero derrapatzen bezala ateratzeko, xiba bezala ateratzeko. Segundu bade jago. 10 segundu Santurtzi Kabori. Ogatuak bera ez du egin, Ez, metro bat orain borobila. Eta begira zaleak, informazioa pasatzen, ordezkaria Kabokoa, informazioa baten. 10 segundu Santurtzi Kabori, Ondarrutarrak 15era, Donostiarra 19 eta hortxe dute ba. Baliza hurbil, azken 100 metroak, ea Santurtzi. Aurrez San Pedro 15 eta 23 esan ibot. Aztakeria irudituko zaio bakarren bati, baina poparean asmatzen badu, banderarako ere ez dut baztertzenik. Santurtzi, korronteak gora egingo du, zaila oso zaila, Bate daki, bai. baina nuke baztertuko. Asmatu egin behar poparean orain, 15-0-5. Paro, baiziagoa oso geldoa. 10 segundu ia 11ara. Santurtzirentzat 15-0-5, Kaborentzat 15 eta 16. Ondarrutarrak 16 segundura, Donostiarrak ia 20ra. Eta maniobra ostean Santurtzi Kabori 11. Ondarrutarrak 16ra. Orain Donostia poparean asmatzen duen. Donostia 21-22. Eta ziabogan, lehen txandako garaileak San Pedrok, Donostiarraren denbora 2 segundutan hobetu du. Bueno, Jokin Arrasaterekin nago hemen, Ondarroa etxeko traineru, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta etxean aritzeagatik horrek ez du ezer bermatzen, ezta? Ez. Hemen ikusten da maila ondixe dela eta lan egin berde asko. Lan egin behar da asko eta hori ere errastik esan digu lehen, zeuen arraun elkartean, zergaitik da hain exigentea gaurko estropada eremu hau? Baldintza asko kontutan hartu birdiz, mareak biziak diz, eta bordune ibaien indarrabe kontutan hartu birde, gero itxasun korrentabe gaurre leketxoaldea botaten dago asko, eta gero olatuke zaturren alde, ordun. Momento bakoitzin erabaki desberdinak hartu birdiz eta aldanik eta norabide galtzek itxien egin eta gauza asko kontutan hartu birdiz. Aldagai ugari bai egia esan. Zeintzuk dira helburuak demoraldia bukatu bitartean, Jokin? Bueno, emoten da momentuz helburu nagusia lortute dala, ez da? Naiz eta matemotiko ez, baina mendik aurrea estropada politxa gelditzen diz, adibidez gaurko bat zan aldanik eta estropada honen etxi, gero hor datoz Bixarrondarrebi, Zarautz, Kontxako, Zailkapen estropada, bueno, helburu pioa daz eta, dan eta jungoaz aldanik ondoen etxea. Sorterik onena, eskerrik asko. Bale, eskerrik asko. Ondarrutarrak lehiakor eta agintaldia amaitzen, hemen erreleboa eskatzen Gorka Elordi presidentea eta bere taldea, eta zorionik beroena eman behar diegu, bi agintaldi hauetan, 8 denboralditan, hauek egin duten lanagaitik. Lana ondia. Ikaragarria da. Eta gora begira, Miguel. Behetik hartu ontzia, mailaren apaletik eta igo, sendo igo, eta etorkizunari begira ere, babesle egoki batekin, eta ontzi berriekin, infrastruktura indartuta, herri osoaren bultzadarekin, arrobi lanarekin, lan ederra egin dute, dudari gabe. Lan txukuna egiten, eta aurten gainera, abuztuan, iaz ez bezala, hobetzeko intentzioarekin, eta Donostian sartzeko helburu argiarekin. Julio Artetxe, Santurtzi, Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Bueno, ondo etorri zaizu atxeden aldia, Bueno, bai, iaz bezala, badirudi, ondo datzen digula, bai. Musiko dugu, a ber. Bai, hori da, oraindik estropada ez da bukatu, baina egia da, errenta nahiko polita daukazuela, eta argi ibili,
Asko kostatu zaigu lehenengo luzean ihes egitea, baina, bueno, bigarren luzean hasieran bertan lortu egin dugu, eta, bueno, hortik aurrera oso eroso goaz. Eta, bueno, eguneroko beharrarekin, bigarren txanda irabaztea, eta, bueno, gero, hirugarrena, zer gertatzen den, hirugarrenen, ze denbora egiten duten beste lauek, eta, bueno, Aitor Bujiaren aita, Aitor Bujia gure aurrelaria den aita hilda aste honetan, eta, bueno, gustatuko litzaiguke berri on bat ematea familia osoari, baina, bueno, gure lana, bueno, betetzen ari gara, egiten ari gara, eta, bueno, zer gertatzen den hirugarren txandan. Bueno, Doluminak familiari, eskerrik asko, eta sorterik onena, Julio. Eskerrik asko zuei. Amazazpiradoa diferentzia, Begira, 0 kalera. 10 segundokoa zen, ziabogan, eta orain beste 7 sartu dizkio Santurtzi. Begira, nola datorre. Estriborrera, motorrera. Erabaki ezberdinak, estrategia ezberdinak gaur Zabalarena. Eremua ere, txanda batetik bestera. Aldatu egiten baita, hori da. Hauek antzeman dute hemen bazegoela errenta eta asmatzen ari dira. Begira, Sotera. Ondarroa berriz ara. Santurtzi. Bai. 20-06. Santurtziren denbora. Ondarroa batuen begira. Bai, oso ondo, estropada eremua zeharkatu eta badoa zaruntza, baina Kabo aurretik, bai Kabo, 12-13 Kabo, orain Antiguako Ama, eta Ondarrutaren atzetik, Donostiarra, bai! 21 Donostiarrak, Santurtzik 20-06. Kabok 20-19, hirugarren Ondarroa 20-22, Erne, laugarren San Pedro, 20-27 eta 26 eunen, bosgarren Donostiarra 20-27 eta 84 eunen. Momentuz beraz, San Pedro Donostiarraren aurretik. Erreferentzia, Santurtziarren Soterak markatu du. 20-06. Eta ligako lau indartsuenak, Jaun Andreok, berehala iragarkien ostean, ohorezko txandan, lehen kaletik Hondarribia, bigarrenetik liderra, Urdaibai, hirugarrenetik Orio, eta laugarrenetik Espainiako txapelketan gareli izandako Zierbena. Agurterdi berriro, Ondarroan gara gaurko honetan, Jaun Andreok. 34. bandera hemen jokoan eta bitxanda jokatu dira gizonezkoen Euskolabel ligari dagokionez. Santurtzik denborarik onena. 20-06 berrogei, euneneko eta guztiz apuntatu badespadan ikusentzuleo. Bigarren Kabo, 12, ia 13, hirugarren etxeko trainerua, Ondarroa, laugarren San Pedro, azkenean 18 eunen hor diferentzitxoa. Bueno, gehiago ere bai, dirudienez. 38 izango ziren, 38 garbiago oraindik beraz tartea. Eta, bueno, gauzak horrela, goazen haizea nola dagoen errepasatzera, eta itsasoaren egoera ere bai. Metrotik berako olatua, 0,9, 6 segundoko periodoa, haizea pixka bat igo da orain, 9 kilometro, eta gauzak horrela, esan dezagun, bigarren txandatik, hirugarren gora, haizearen aldaketatxo bat antzematen dela, baina ez ikaragarria. Ez intentsitate aldetik, eta haizeak ez duen beste norabide aldatu, ez duen beste errolatu, eta nik aintzat hartzeko eritzen zait, olatuak daudela, olatu bizi-biziak badaudela, eta korronte asko dagoela. Lehen txandan, bataz bestekoa haizeari dagokionez, 4,6 izan da, mendebaldetik hor nagusituta, eta bigarren txandan laukoa. Beraz, haizea gaur ez da ez garrantzitsua, haizeak ez du aparteko eragin handirik izan, gizonezkoen lehian, lehen bi txanden artean. Baina, hemen gakoa, itsasoan dago,
korrontea handia da, eta hor norabidekin asmatu egin behar da, luze batetik bestera gauzak asko aldatzen dira, txanda batetik bestera ere bai, eta hementxe duda, komentarioa, Santurtziren azken metroietan, nahi zuen lekutik bukatzeko aukera izan da alako errenta bikainarekin, erabaki du zerora etortzea, eta, bueno, Ibon. Eta nik ikusita gero, uste dut ez duela asmatu izan balu, izango nuen zeinen ondo talde hortatik, Zabalak eta Zuinak erabaki hartu dute, eta ongi baina ikusten da, izate baterako Ondarroarekin, Kaborekin, Donostiarrarekin ere, azken luzean ez dutela abantaila hori areagotu modu progresiboan. Eta nik uste dut ez duela asmatu. 15 joan da diferentzia eta bukaeran 13 eskaz. Azken zatian uste dut, batez ere hemen, Kaimutu horretik, minutu terdi. Metro edo 400, hortxe, tarte hori. Gotzon arrazatek, jok esan diguneikoa, Ondarroko ordezkariak hemen une oro hartu behar dituztela erabakiak patroiek. Pala seguru! Bueno, hemen dira, ligako lau handiak, gogoratu, lidera Urdaibai 124ekin. Hondarribia bigarren 115ekin, 9 puntu bien artean. Gero hirugarren Zierbena 110 ditu Espainiako txapeldunak, eta laugarren Orio 89ekin. Lehenengoa laugarrenari 25 puntu, eta hauek dira ligako lau indartsuenak. Ea hori, bandera txuria, epaimaitu. Garbia! Txukun askoa. Gure ustez behintzat, arazori gabekoa. Ea ba! Urdaibairen branka pixka bat aurretik ikusi dut, jetxi dut pantailara eta GPS-ak konfirmatu egiten du hori, segundutxo bat Urdaibairen hande irteera horretan. Uskeri bada, baina hain garrantzitsua dira hemen detaileak. Eta arraunlaria barrutik segituan konturatzen da. Eta horrek, tosta bat, baina asko laguntzen. Begira pestaina txikiarekin, begira ze olatu bizia, olatu ikeragarri bizia. Horregatik askotan, itxaso aztertzerakoan da, ez da itxaso ondiegia behar, aizia ondirik behar, begira, zanburuka nola doan. Horrek esan nahi du, korrontea bera itxaso alde batera, eta hemen Kaimutu inguru honetan asko mugitzen dela. Bueno, ikusi Hondarribiaren eskifaia, eta gauza bat esango dizuet, hobeto ulertzeko dena, Ibon, zer esango diegu ikusentzulei? Bihar etxeko estropada dutela Hondarribiarre. Pixka bat estropadarik gehiena jokatu dituzten motilak, aurkian geratu dira esate baterako Peñategia zu, Urko Redondo, Uda Bebera, Inigo Bertiz, eta nik uste dut, gaur ona eta horren estropadan daude, baina iruditzen zait, markatua biharko estropada izango dutela Hondarribiarrek. Bueno, guazen, Bermeotarrekin, liderarekin, Joseba Fernandez triste ikusi genen nola Espainiako txapelketan gertatutakoaren ostean, baina ligako lidera dira, eta hementxe ditugu, Ibon. Gaur lur, esan dugu, patroilanetan, eta mugimendu adirazgarriren bat ere bai, ez? Eta benetan harrigarria, Alain Kolunga 3. tostan jarri duela. Uste dut, nik gogoan behintzat ez dauka, behar bada jokatuko zuen, beti 4. tostan, eta horrek esan nahi du, Joseba zerbaiten bila, Joseba badakigu gauzak oso probatu zalea dela, eta Espainiko txapelketareko eskifaiarekin alderatuta, 3 mutil eta patroia aldatu ditu, eta irtera benetan harrigarri hona Urdaibaien. Ziztu bizian, 2 minutuko lanean, 4 segundu Hondarribiri, Zierbenari 5 eta hori 7. Guazen Oriotarrekin, Ibon? Oriotarrek Iñaki Lortzak 5. tostan jokatu zuen Espainiko txapelketak gaur 3. da, Iban Martinez Ondarrotara 2. da Unai Etxeberria 5. tosta estriborrean, eta Imanol Garbeldia espaldan, eta Baborraketik gaur ere Albizu, lehorrean pasaden larun batean bezalaxe, eta aurrekalari berriz, Aritz Lizarralde Altxerri. Ondarrutarra Martinez aurten heldu berria egonkortu da hor, ontzian, eta Aldai gaztea martxera Aldai ere, gustokoa du Salsamendi. Zortzikoan ere barruan zen, mutil aiarra ikeragarri indartsua, eta badatorrena. Bueno, eta hemen Espainiako txapelketa irabazita gero Zierbena, eta esan dezagun azkenean aldaketa egite erabaki dela, lehenengo zerrendan Borja Gomez jarri du patroilanetan, gero Aitor Lazkano eta noski Arrobiko patroia da, eta horrek beste joko bat egiteko aukera ere ematen dio. Ez da noski Espainiako txapelketa irabazitako kuadrilla, orduan etxeko bakarra Pascual izan zelako. Hori da, baina Espainiako txapelketa irabazioen kuadrillarekin alderatuta. Estriborra pera eta leku berean. Eta Baborrean ere, 3 mutil Txalbaino Bidal da Fernando Ruiz beren tokitan, eta kanpoan geratu dira Jaime Ríos,
Eladio Sánchez eta Borja Gómez patroia. Bueno, aurkeztu ditugu lau kuadrilak, Hondarribia hurbildu eginda, Urdaibaik Hondarribiri 2, Zierbena 5, Orio 7, eta Juan Zunzunegiren hitzak ekarriko ditugu, noski nola ez ba, gaur protagonista berezia, duela astebete, Castron Espainiako txapelketa irabazi eta gero, eta hauesek Zaragandara lankideari Zierbenako entrenatzaileak esandakoak. Sí, la verdad que bueno, la primera parte, digamos, hasta el Campeonato de España podemos estar contentos, acabamos ganando el campeonato y la regata anterior de liga ganando la tanda de honor, pues esperemos que seguir por lo menos igual. Bueno, a ver, entra un poco de costado, pero tampoco hay unas condiciones muy complicadas para remar y lo que sí un poco la marea que al estar bajando, pues ya saben que este campo puede afectar un poco, pero nada, hay que remar como en todos y no hace tan mal día para remar. Pues exactamente igual que la primera, saldremos todas las regatas a dar el máximo, a seguir disputándolas y creemos que es la mejor forma para llegar al final. Hay que cuidar un poquito la gente, pero las regatas tenemos que mantener la intensidad y todo hasta el final para mantener el rendimiento que estamos dando. Hitzak asko neurtzen ditu, ez du oio hondirik egiten, gutxienez komunikabideen aurrean, eta jende aurrean, baina gauza garbi ditu entrenatzaile honek, oso garbi. Zuntzunegi Galiziarra. Orio geratu da, dezente galduta, enbiziko luzea izateko. Hondarribia alderantziz errekuperatu eginda, eta irten ere orain oso ondo maniobra aurretik, Urdaibaik ez du asmatu, ziagoan, ez duen ez asmatu. 4:51 Bermeotarrentzat, eta 4:52 Hondarribirentzat, biak Santurtziren aurretik, Santurtzik 4:53koa markatu baitu. Orain parean dira maniobra ostean, eta Zierbenak 4:55koa markatu du. 5. kronoa lehen Ziabogan eta Oriok Hondarrutarrena 4:57rekin sailkapenaren erdian. Begira Hondarribia, nola etorri den atzetik aurrera eta hortxe da Bermeorekin lehian. Eta Orio ere, errekuperatzen ari da. Erne? Bai, Zierbena eta Orio. 3. eta 4. galetik sartzen ari dira, Ze gora berak, estropa. Lantzagiroa dago gaur, Lantzagiroa dago. Begira Zierbena bera ere. Orain txolatua zenen garbi ikusten den, hori orain kamara txikitik. Begira Zierbena nola datorren. Olatua surfeatzen ia. Segundo batean, Hondarribia, Zierbena eta Urdaibai. Hondarribia eta Urdaibai elkarren gainera etorrita, Zein bidali du, Nori Horra, Baborrera, bigarren kalean, ia guztia bigarren kalean. Danak hortxe sartu dira. Urdaibairi, hau askotan ikusi dugu, Mikel, hiru txandetan, kanpoko Ziaboga hartu, eta Estriborrera nola etortzen diren. Eta begira, Urdaibai nola ari den sufritzen, 4 segundoko atzerapenarekin. Gorabera handiko eguna, estropaderemua zailtasunez beteriko abarkatu zara, Lurruribaren epailari begira ikusi dugune batez, nolabait esateko utzidak, hemen lanean, bestela zer. Eta begira nora joan den, 5 segundoko atzerapenare. Bete-beteko estropada. Hondarribia buruan, aurrera zara. Mikel, hemen gaude Iñaki Arostegirekin, pantaiari adi begira, izan ere gauza oso aldakorra dago. Bai, estropada xelebre ikusten egia, bestetan txandetan ikusi dugu gauza raro, baina gehiena hemen ez. Irtera harrigarria izan da, gutxi egitun atzen gatu geha, bigarrengo minutuako ja estropadaz kanpo bezala geunden. Ziago gara 5 segundu, baina, bueno, Bermeo ematen dutenak atzean utzi eta oain beha 4, ez dakit. Oain dikan estropada hau, hor mantentzeko gaigean, oain asko galtzen egia berriz, azkeneko momentutan, eta oain dikan estropada asko jokatzeko eta ikusiko dut nola bukatzen da. Horezko txandako 4 traineru hauek, duela astebete, hor zeundeten, Castron, ez da ize sentsazioarekin bukatu zenuten Espainiako txapelketa horretan. Bueno, gu Castroa fugina magenekin juteako sufritzia tokatuko zitzaigula, eta alaxe izan zen, estropa ziratik atzen gatu ginean, eta estropa gogorra izan zangutzako, kalia ere zetuzte horrena tokatu zitzaigunik, eta, bueno, gure lan hain datorri ginean, eta, bueno, zango genuke harrekin ustaileko estropadak amaitutzat eman ditugula, oain bigarrengo zatia azten da, abustua ustaila nio bia iten duen. Bai aurrela den, eta ia segertatzen den gaur. Venga, eskerrik asko. Eskerrik asko. Karagarria ikusten ari gara. Harrigarria doa. Hondarribiak Zierbenari 4,
Orio tartean 9 eta Urdaibei 11. Zer litzateke orain zailkapena? Aztertzen badugu gaurko estropadaren hasieran Urdaibeik 9 puntuko errenta Hondarribiri eta une honetan 4 puntu errekuperatuko lituzke zailkapena aztertuta Urdaibiren aurretik Hondarribia. Begira norabideak, lehen estriborrera bezala nola etorri diren, nik uste dut korrontaren eragina, lehen Ondarribiko ordezkariak izan digu, legito aldera aurkampoan ikeragarri tiratzen duela, eta orain pixkanaka, bakoitzak kokatzen ari da, eta lehen Hondarribia aipatu dugu biharko estropadarekin, baina hauek ez daude biharkoarekin pentsatzen, arraunean dotore. Orain korriente gutxiago, entzun dugu azpitik, garbi, orain korriente gutxiago. Bine gehiago egin beharko du, orain ziago gartzeko, nik uste du zortziaren forma egin beharko duela Joseba Amunarrizek. Egin daiteke, metroren bat gehiago, 5 segunduko abantailarekin. Bai. Eta konparaketan, Santurtzi legoke orain Orioren parean, eta noski Urdaiberen aurretik. Santurtzi, bigarren txandako garailea. Lehenbiziz etorren, hor epailearekin gora bera edo oharra eman dio baborrera joateko, eta hor minutu batean galdu ditu, segundu mordoa. Nik uste Orio olatuan hori. Urdaibe sufritzen ari dela Ziaboga egin duenetik. Ziaboga bertatik ja irten da aurretik Hondarribia eta gero zailtasunak izan ditu. Lan erditan, Santurtzik 9:50 eta Aixa hobetuko du orain hori Hondarribia. Hor da Guadalupekoa 9:51. Zierbena bigarren, ia 4 segundora. Hori ere hor da burrukarako, hirugarren, 6. Eta laugarren orain Urdaibai. Iritu zaitori hori kosta gintzaioa pixka bat irtetzea, Bueno, Hondarribiak Zierbenari 4, hori 7, eta Urdaibai 12, jaun Andreo. Urdaibai 5. litzateke behin-behineko sailkapenean gaur, Hondarribia aurrena izanik, 4 puntu errekuperatuko lizkioke lan erditan, eta zer esango dugu, zutan jarriko lukela liga. Ongi bideratua bai. Eta postera jetxiko litzatekelako, Ongi bideratua bai, baina oraindik Urdaibaik segi egin behar beste kontrario asko daudelako orain bezala Zierbena, Orio eta Santurtzi. Kale guztietatik agertzen zaizkio aurkariak eta txanda guztietatik baita ez. Urdaibai. Biurria dago ere muga gaur, Oso. Jostari dago. Antxon Uriarte daukat hemen alboan, Urdaibai, arratsaldeon. Arratsaldeon. Egia esan, gaude dana hau zabalik gaur gertatzen ari dana ikusita, Ez que ezin ez da normala, barrankaz urten dueniko atatxagu 3 segundo, 4 segundo, 5 segundo danari, da bueltan otorga izeniko, badan iketik ze pasa asko, ez eiz kapaz abantzen itxeko, ez da, iketxoko estiro dago zintzen gaur be. Eta ze uste duzu dela, kale kontua edo estropada eremua oso exigentea dela? Ez da itxesa dago, ez da korrontan bauzen oso zer badauen, elbez estropada bardin ibiltziz, hauntxeke, behat segundo, hauntxeke 3 segundora abantan ziren, ikulango ekipo batek holanko hau ezin jagokin. Hau ez da normala, gutxako ez da normala. Erundun betakia lagunko luzien, hau ez da normala. Bueno, eta Espainiako txapelketaren ostean nola pasatu dozue astea? Bigarren ligako itzulion hau prestatzeko? Ez, guken normal intzu, ez entrenamiento normal egin zuz, da entarrak izan daue, ondo gabizela, gaur hon natzuko aize irasteko iktizuetor gari, bai, ikusten delatik dana urten eusko alrebez. Bueno, bai, nola bukatzen dan, ez da? Bueno, hori izan biko, Santurtzi aurrentako, itanatako horretik, ez da zepasako eskun. Bizain biko zozo, ostantzien hau ez da normala. Espliko esku gero zepasadan, bai, hau ez da, hau kardunalako ez da guretzako normala. Sorte hon, Antxon. Bale, eskerrik. Uriarte jaunak eskatuta. Eta Uriarte jauna garbitze egiten duen horietarikoa da, petxatzen duena, azaldu egiten du. Hau bizarri gabe. Minutu terdian, 2 minutuan bigarren luzean, guztiekin 8-10 segundu galdu dituzte. Bai, eta Santurtziren denborak egiten ari da hori jo, eta haiek baino 2 segundu gehiago erabiltzen ari da Urdaibai. Badu aukera errekuperatzeko, eta hor 2 puntu izango lituzke Bermeoko kuadrilak. Baina Santurtzik estropada ona egin du, eta Orio goi mailako taldea da, kuadrilla bikaina, eta Erne momentu honetan keskatzeko argudioak badituzte Bermeotarrek. Baina, oraindik 13. minutuan gara. Eta esan beharrik ere ez dago, bandera zabali dagoela, Zierbena 4 segundura, Orio 8, askotan esaten dena.
gaur bezalako giroarekin poparean, 8, 9, 10, 11 segundo errekuperagarriak dira. Begira bezala tiranek zer egin dion luze bakar batean, ez azkenekoan, neka pilatzen den, bigarrenoan San Juanik. Infernuko zulotik atera da. Bai. Ziztu bizia. Eta oso bihurri dago gaur Ondarruko estropadaren. Eta Erne, Hondarribia oso estropada ona egiten ari da, eutxi egin dio Bermeotarren hasiera indartsuari. Agian Joseba Fernandez prestatzaileak esan die mutilei, ekin hasieratik tartea lortu behar dugu, gero batedaki, eta hala irten dira, baina orain egoerari buelta eman ezinik ikusten dugu Urdaibai, zailtasunekin. Lan erditan, Hondarribiak Urdaibiri 12, orain 11. Zan nahi du, parean dela bai, baina errekuperatu ezinik, galdutako segundu hoiei buelta eman ezinik. Orio berriz, irtera ez duena eman, eta hortxe doa, abiadura berean, azkeneko 12 minutua. Aguazen hori jotarrekin, San Nikolas ontzira. Luze, atzea. Ai! Listos! Txandau, orekatuena doa, esan nahi dut, luze hau zehatzak izateko. Aurreko luze guztietan ikaragarrizko goraberak izan ditugu. Eta hemen, nolabait lan erditatik, bigarren ziago egin da gero irten direnetik, mugimendu askorik ez. Begira, orantxe Zierbenak segundu bat errekuperatu dio Hondarribiri. Orio ikusi dugu eta Orio ez doa gaizki, Lehenbiziko luzean galdu du, baina orain ez doa gaizki. Argi ziabogak eta gero korronteak zer eragiten duen. Bai, eta zer erabakitzen duten, entrenatzaileek eta patroiek. Bado Hondarribia. Santurtzik aurrez 15-0 markatu du, 10 segundu bizkorrago. Pasada, 14 eta 45 Hondarribia, Zierbena ere bai 3, Orio 3 eta orain Urdaibai, Orio 8, 11 Urdaibai. Ea maniobra ostea. Txandako 4. tokitik ekin dio azken luzeari, ligako liderrak Urdaibai. Zierbena hortxe da, Zierbena 3 laura, 11 bat. Hondarribiaren errenta hortxe da. Hay agujero y trabaja. Hay largo. 14 eta 45 markatu du Hondarribiak Zierbenaren aurretik 3, maniobran azken ziabogan, eta orain ere 3 bira jetxira. Erne Zierbenarekin. Cadera. Orain azkar, lehen bezala Zierbena eta Orio orain azkar dat. Eta Zierbena gaur, Aitor Lazkano herriko semearekin. Patroilanetan. Test polita gaztearentzat. Hau ez da bukatu, Segundo bat, Ibon. Eta ia esango dizuet, hemen dago Jose Luis Herreriaz nahiko, positibo, ez da? Arratsaldeon. Que está muy cerca la bandera. Pues sí, ahí estamos a 2 segundos, 2-1, 2-1-2 con Hondarribi. A ver lo que pasa de aquí a meta. Porque entiendo que 5 segundos puestos tiene que frustrar un poco, ¿no? Bueno, ya hemos hecho un primero, ¿no? Y creo que ha sido en un momento clave y en un momento importante de la temporada. ¿Cómo ganar el campeonato de España? Sí, yo creo que ha sido una regata dura, una regata importante, que fuimos los 4 con ganas de ganarla y al final pues conseguimos, después de 69 años, conseguir ganarlo. Y creo que hoy también, con un poco de suerte, ganaremos la bandera. Pues te voy a dejar que veas el final de regata porque está muy emocionante. Gracias, suerte. Baikor, ontzi aurretik jarri da. Aitzu atzetik aurrera ontzi bat hartu du. Zierbena. Orain Hondarribia sufritzen orain. Hondarribia eta Orioren artean 2 segundo, eta 4. kale horretatik Zierbena orain hobetori da moldatzen. Hondarribia lehenengotik errenta galdu, begira. Ziabogan 3 segundo aurretik zen Hondarribia. Orain, Zierbena 3 aurretik. Beraz, errekuperatu dizkio 6. 6 segundo, bai. Eta Orio 10 ibili da atzetik, Orio ere argi. Orio bera badator. Orio zertzen ari da. Poparian eta gainera, Gorka Aranberrik, bai, Kontxa, betu olatuan orain hori. Erakutsi zigun Kontxa olatu handiekin ere badakiela, baina olatu txiki hauekin izan da beti maizu Gorka Aranberrik patrontza. Sartzen ari da hori hori. Ez dago sinisterik. Estropada ikusgarria. Benetan ikusgarria. Francis González Etxabarri, Hondarribia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Nola ikusten ari gara estropada hau? Bai, egia esan nahiko eroa, hasieran ikusi dugu Urdaibai oso indartxo ateratzean,
Gero lehenengo luzea pasa eta buru hartu dugu, hirugarren luzea arte eta laugarren honetan sufritzea tokatzen zaigu eta ikusten dugu besteak aurrera goazela. Ematen du estropada ere honetan ez dagoela asmatzerik, Bueno, asmatzerik ez daki, baina lehenengo kalea ez duen inork nahi ikusi dugu aurreko txandetan ez direla oso ondo ibili eta guri sufritzea tokatu zaigu, baina hala ere uste dute estropada bikaina egiten ari garela. Bueno, segi estropadaren bukaera hau zoragarria ikusten, eta eskerrik asko, sorte bat. Hori hirugarren kaletik, Zierbena laugarrenetik, ze olatu hartu duen Zierbenak, Ze olatua. Batek usten duena besteak hartzen du, Bai, baina, hau zututzen ari da, zututzen ari da Zierbena. Horio gainera etorri zaio, olatu horixe. 5 segundura joan da Zierbenaren errenta. Orain zuloa Zierbena. Urdaibai hortxe atzean, 17 segundu, 5. litzateke sailkapenean, Erne banderari begira Zierben aurretik, baina Orio burrukarako da. Hor da Aranberri, irura berriro, olatua, ez da bukatu. 200 metro luze falta dira, hemen oraindik dena erabaki gabe dago. Zoragarria doa leia, Zierbenak 4. Zierbenak lortuko ote du ligako garaipena, Espainiako txapelketaren ostean, hor da Zierbena. Argi, Zierbena eta Orioren artean dago burruka, 9-ra, 10-ra orain Hondarribia, Urdaibai 20-ra, Urdaibai 5. litzateke sailkapenean, Erne, hortxe da Zierbena, 11 bateko errenta Orioren aurretik, 11 bat, Zierbena, bai, Zierbena! Zorionak Zierbenako, bigarren Orio, estropada ederra egin du Orio katzetik aurrera, hemen orain Hondarribia, bai ama Guadalupekoa, Erne olatuan dator orain Urdaibai. Olatuan dator Urdaibai barreneraino, punturen bat igual salbatuko du horrekin. Bai! 19-ra. Zierbenak 19 eta 45. Garaipena harrigarria Zierbenako entzat. Eta lantzen ari ziren, merezi zuten, esan dugu, helduko da saria eta bira. Bapatean etorri dira Espainiako txapelketa eta gaur Ondarroan garaipena Euskolabe Ligaren 12. jardunaldian Zierbenarentzat. Eta goazen sailkapena ikustera, behar bada azken olatu horretan Urdaibaik gaur 4. postua lortu du Santurtziren aurretik, honek esan nahi du sailkapen nagusian puntu bakarra galdu duela Urdaibaik Hondarribiren atzetik. Zierbena garaile, ikus dezagun olatua, hortxe parean ziren eta olatu horrekin joan da, olatu horrekin erabaki du horre garaipena, errenta handitu du Zierbenak, Ibon, zoragarria. Orio parera etorri da, eta askotan esaten dugu, olatu berari 10 pala gehiago jo, olatuak berak ere eskaintzen duelako aukera, eta uste dut, Oriorekiko buruz-buruko hori, olatu horretan erabaki. Ederki Sara, zurea daitza! Baikor zen Herrerias jauna, eta begira, garaipena, victoria, zorionak. Percasco. Bueno, qué bonito tiene que ser esto después de ganar el Campeonato de España, ¿no? Pues hombre, es tremendo para un pueblo como Zierbena volver a ganar hoy otra vez con autoridad después de estar ahí en la regata, estar ahí peleándola todo el tiempo, conseguir poco a poco ir remontando y al final ganar la regata creo que es muy importante para estar muy contentos. Otra vez, otro final ajustado con Orio al lado. Bueno, Orio es que las 4 tripulaciones y las demás, pero las 4 tripulaciones que estamos en la tanda esta se están dando mucho, se están en tiempos muy justos y si no es uno es otro, pues más o menos pues estás en la pelea. Pero ya era hora de que nos tocaría a nosotros bailar con la más guapa, porque hasta ahora llevamos ya no sé, 5 segundos y terceros pues ya he perdido la cuenta ya. Y yo creo que era el momento de coger ya, de estar en el punto clave y estar ahí, estar ganando. ¿Cómo crees que van a estar los chavales ahora mismo? Pues hombre, yo creo que estarán locos, estarán eufóricos y esto nos va a dar mucha moral para lo que nos queda de temporada. ¿Y el pueblo, que estáis en fiestas? Pues supóntelo. ¿Tienes alguna dedicatoria especial? Bueno, pues lo dedico especialmente para ellos y para los seguidores que en esto no nos pueden acompañar, que por desgracia pues han muerto o no están con nosotros y hubieran sido felices en un día como hoy. Disfrútalo, zorionak, eskerrik asko. Gracias. Unkiturik Herrerias jauna,
ibilbide luzeko arduraduna bera, eta berak ere merezi du sorionik beroena, eta zer den kirola. Orioko banderan, azken olatuan, hortxe garaipena oriotarrentzat izan zen. Gaur urrutuxeagotik, baina olatu erabaki hor bat, gaur Zierbenak hartu du. Eta Zierbenako herriko semea, Aitor Lazkano patroilanetan zela, eta hor ere begira, Espainiko txapelketan Borja Gomezen patroia, gaur gaztea, Lazkano, eta garaipen handia, eta uste dut, arrauna maite dugunok, eta demoraldian zehar hemen estropadana jarraitzen ari garenok, txalo sartuko dugula, eta inork ez duela ukatuko, merezitzuela garaipen bat Zierbenak Euskolabel Liga handi honetan. Heldu da noiz Espainiako txapelketa irabazi eta gero, eta hori da bere momentua. Eta demoraldi amaierari begira, beste pizgarri bat, Ibon. Bai, eta, estropadetara pakarren bat berandu edo duela gutxi zaletu baldin bada, hemen lehen bizi Urdaibai eta Hondarribia daude, baina Zierbena eta Orio argi eta garbi esan da esan ari gara, gerrarako daudela, eta gaur horixe ikusi dugu, zeuk aipatu duzu, zukutu, aditza aipatu duzu, eta iruditzen zait, gaur gakoa horixe izan dela, olatu bati, nola eman dion, estropada harrigarria ikusi ditugu, Zierbena bera, Oriorena ere oso goraipagarria. Oso! Iruditu zait, atzetik joan, talde handiek hori dute. Segi, 10 segundo atzetik, segi, etorriko duketa, eta azkenean, biek kale hobeak izango zituzten bai, baina aprobetxatu egin du. Bueno, patroien zelkapenean, Larrinagarentzat gaur 3 puntu, Ondarrutarrarentzat, Iriarterentzat 2, San Juango patroiak 2 bildu ditu, eta San Pedrokoak Etxegoienek bat zelkapen nagusian, Etxegoien San Pedroko patroi gazteak etariarra da, lider Ramairurekin, hortxe duzue zailkapena, CaixaBanken elastikoarekin bihar ere hor agertuko da. Eta Larrinaga 2, Gorka Aranberri 3 zailkapenean. Bihar Hondarribiko bandera, eta bihar Hondarribiko banderan, justuan sartu da, Orezko txandan Urdaibai, estropada osoan zehar, lidera aurkari zuzenaren etxera, joan behar duen honetan, 5. izan da, baina bukaera hortan gai izan dira, segundutxoren bat jateko Santurtziri, eta bihar Orezko txanda errepikatuko da, gaurko Orezko txanda handi hau Ibon. Urdaibai gaur eguna salbatu egin du, Nola, puntu bakarra galdu du. Liga horrelako egunetan irabazten. Horrela batean, Hondarribia 12. minutuan. 12. minutuan Hondarribia lehena zen, Urdaibai 5. 4 puntu zeuden bien artean. Azkeneko 8 minutu horietan, egoera irauli egin du, eta Urdaibairen inguruan esan, hor 2. luzean zerbait gertatu dela, zerbait badakigu, epailea tarten sartu da, lehenbiziko kalean zetorren, horrera bota du, eta hor, argi eta garbi minutu terdi oso txar bat izan dute, eta hori kogotik ordaindu du, Joseba Fernandezen taldeak. Bueno, eta beste datu bat, Zierbenaren garaipenak gaur 2 puntuko errenta ekarri dio Hondarribiren aurretik, hori jo 2. izan delako. Hau da, bien artean, gaurko lehiaren hasieran 5 puntu ziren. Hemen podiunean 3 koska daudelako, noski. Eta 2. koskari begira, Hondarribiak orain 3 puntuko errenta du. Beraz, Urdaibaik 9. errentarekin ekin dio gaur, eta bihar 8. ekingo dio Hondarribiaren etxean, eta podiuneko 3. koskan Zierbena da, baina asko hurbildu da 2. postura, orain 122 puntu ditu Zierbenak, eta Hondarribiak 125. Eta hemen dator Bermeoko kuadrilla, elastikoa jasotzera, lidertzan dira, eta 123 puntu Urdaibaik, 8 puntuko errenta, eta Ibonek oraintxe bertan azpimarratu bezala, erregulartasun honek horrelako egunetan egoera kaskarroiek kudeatu eta gainditzeko abilizio horrek ekartzen du gero maratoi luze honen amaieran, 19 jardunaldiko ligaren amaieran, hortik etortzen da koroa. Eta koroari begira gaur larrua salbatu du, momentu kritiko bat salbatu du Urdaibaik. Estropada bat gutxio, Hondarribiak puntu bat jandio, eta estropada bat gutxiago geratzen da, eta nik neuk Zierbena bera ere, Urdaibairen gandik, 11 puntura dago, liga bukatzeko 7 estropada falta dira, badaki oso zaila da, eta ongi bideratu dauka, baina kontua da, orain, Orio, Zierbena, Hondarribia eta Urdaibai, elkarren gainean daudela, eta 2-3 puntu galtzeko ez dela zer behar. Santurtzirekin ere ez. Gaur
Zierbenak Urdaiberi 3 jandizkio, beste pare bat aldiz gertatzen baldin bada hau, eta estropadak baditu oraindik, pentsa, bat edaki. Momentuz sendo Urdaibai, baina egia da, Euskadiko txapelketa joan zela, Espainiako txapelketa joan zela, eta Ondarroako bandera joan dela baita ere. Hor da goian, hor da lider Bermeoko kuadrilla. Bai, oso sendo, oso indartsu, baina non nahi agertzen da hemen aurkari bat. Non nahi, eta denak trebeak, denak onak, denak olatua baldin badaude, horiek aprobetxatzera. Korronteak ematen baldin badizu aukera, hori ere aprobetxatzera. Hemen zelkapena, Urdaibaik 123 puntu, Hondarribiak 125, Zierbenak 122, Oriok 110, eta gero Koska, 81arekin Santurtzi, Kabo, Donostiarra eta Ondarroa, behekaldean gogoratu, San Pedro izan dela azkarrena bere txandan, bigarren txandako Donostiarra ere atzetik utzi du, Kaiku lasaixago dago, behitu, 28tik 43ra, 15 puntu daude, baina gaur Tiranek San Juani beste puntu bat errekuperatu dio. Bekaldeko hori ikaragarria izango da, oso gordina, Ibon. Oso gordina, oso dramatikoa, 5 estropada faltan, 3 puntu baino ez, gaur pentsa nola zegoen estropada, lehenbiziko txandan, 7. minutuan, aurretik San Juan zenin estropada egiten, gaur gauza harrigarriak ikusi ditugu, eta nire azalpena da, marea biziak diren garaitan, argibili orduan gertatzen dira, Getxon ere, duela 15 egun orduan ilargi betearekin gertatu egin ziren, eta uste dut hemendik aurrera ere estropadak, pixka bat analizatzerakoan kontuan hartu behar dugula, mareen koefizientzia handi hori. Eta begira beste datu bat, garaipena ligan, duela urte bete Zierbenak are zen, eta zein zen patroia, Lazkano gaztea, eta ligarako begira. Suerteko, haue bitxikeria dira, bai, bitxikeria dira, baina hor dago. Hau ez da orduko Zierbena, Ez, gora egindu. Zorionak Zierbena! Hortxe da, Ondarruko bandera, dotore hori astintzen, Aitor Lazkano, Zierbenako patroi gaztea. Eta bakoitzari berean eman behar zaio, esan dugu lehen ere, Sara Gandarak elkarrezketatu duenean eta bere hitzak pantailara ekarri ditugunean, ez da kamara aurrean asko hitz egiten duen horietarikoa, baina arraunlari ikaragarria izan zen eta da, eta arraunlari handia izateaz aparte, entenatzaile, egoki, langile eta sendoa da, bikaina da, pausuz pausu, urtez urte joan da bere kuadrilla hori gora eramaten. Hobetu. Zuntzunegi Galiziarra. Hori da, berean dugu Juan Zuntzunegiri, eta honek gainera aurten Espainiko txapelketa, pateletan, traineriletan, traineruarekin, modalidade guztia zaintzen ditu, eta prestatzaile fina, eta pazientziarekin da esaten genionean, segi, helduko da, eta garaile zena baduberak, baina kuadrilla osoari eraman behar hori, eta orain bai. Orain mutil hauek hori sinetxita dute. Lortu du transmititzea, eta hauek gaur-gaurkoz edozer irabazteko moduko kuadrilla osatzen dute zalantzari gabe. Aukeratutako mutilak dira bai, eskarmentu handikoak, indarra handikoak, baina jarri egin behar dira, eta batez ere, sinistu arazi egin behar zaie, Urdaibairi, Hondarribiari, hori aurre hartzeko gauza dira. Juan Zunzunegi zu esan duzu, Mikel, munduko txapelketetan dominak eskifean bakarka lortutakoa da. Beraz, hortik atera kontuan, zen mailatako kirolaria zari garen. Gora raunak, zorionak Zierbena, duela aste bete Castron, bigarren aldiz irabazi zuten Espainiako txapelketa. Detailetxoak izan ziren, baina haien alde bikain, eta gaur hemen, olatu eder bat, olatu asko hartuta, baina momentu erabaki horrean hor, brankaz branka ari zenean horiorekin, horioko banderan ez bezala, gaur hemen Ondarroan, haiek ibili dira hobeto eta haiek lortu dute garaipena. Itxasoak eman eta itxasoak kendu. Hori da. Horretarako gaur Zierbenak egin duena egiteko, alegia olatu hori aprobetxatzeko, bi gauza gertatu behar dute. Bat, olatua etortzen ez bada alperri da. Etorri egintzai, eta gero, olatu hori zukutzea eta palada bat gehiago, hor joan zai. Hori egin dute. Baina,
garaipena hor borobildu dute, baina ziaboga ostean, azkar irten dira, eta hasi dira. Hau da olatua. Olatu magikoa, hause. Zorionez, kamara asko ditugu eta begira gure katamaranetik eskinitako irudi honek. Bat aldapa gora, beste aldapa bera. Orio zuloan, eta olatu horri, segi. Eta ordurako, Gorka Aranberrik hori jokin, mordoa hartuta, zituen eta etorri da, eta buruan jarri da. Eta parera etorrita. Eta ikusi orain nolako posa duten Zierbenakoek. Hemen dira, presidente jaunari eta Ortiz jaunari begira eskaintza egiten, hori posa, Zierbenako mutilena, garaipen ikaragarria, aurrera Zaragandara. Juan Zunzunegui daukat hemen aldamenean. Bueno, enhorabuena, zorionak. Muchas gracias. Cuéntame, ¿cómo habéis vivido la regata por dentro? Pues un poco como la estamos haciendo últimamente. Tenemos una remada que sabemos que no está funcionando, mantuvimos la calma y de popa pues disfrutando. Os ha dado fuerza el Campeonato de España, ¿eh? Sí, nos dio más fuerza el Campeonato de Euskadi. Lo hicimos mal, conseguimos corregir cosas y la verdad que el equipo, a pesar de estar a punto y hacer una mala regata en Euskadi, en vez de irnos abajo, pues aclaramos un par de cosas dentro y la verdad que ahora estamos disfrutando gracias a eso. Un final muy apretado otra vez como en Orio, ¿no? Y esta vez la ola en vuestro favor. Sí, venía Orio muy cerca, las olas pues parecía que se descolgaban, enseguida te lo traían, pero también sabíamos manteniendo delante, la ola que les trae la coges tú después y era esa, pero bueno, en una que te despistes te pasan por encima. ¿Qué supone para un club como Zierbena ganar esta primera bandera en esta temporada? Bueno, el año pasado fue la primera, tenemos muchos segundos puestos, tenemos un campeonato de España, tenemos campeonato y pues otra bandera más. Y hay que pensar en el mes que queda, no había aún resultados, pero estamos en, no sé, bueno, ya lo después, pero estamos con opciones en la liga, ganamos el campeonato y con opciones de todo. 3 puntos Hondarribi. Sí, pero vamos, queremos ir con Hondarribi y si Hondarribi va para arriba, pues irnos con ellos y está claro que hay 2 por delante y es lo que estamos viendo ahora. ¿Cómo están los chicos? Bien, contentos, cada vez mejor, nos estamos encontrando mejor en cada regata y más cómodos y nada, queda el mes importante y esperemos seguir así. ¿De quién te acuerdas en una victoria así? Pues de mi familia que me apoya en todo, mi hermana que viaja a muchas regatas, mis padres y el club que me dio la oportunidad de estar haciendo esto y a todo el equipo que tengo que me aguantan todos los días y son los que están consiguiendo todos los resultados. ¿Qué les dices a los aficionados? Pues nada, que disfruten como nosotros o más, que intentaremos seguir haciéndolos disfrutar. Y además son fiestas. Sí, son fiestas y nos estarán esperando allí. Pues nada, que disfrutes, enhorabuena y a seguir por ese camino. Vale, muchas gracias. Juan Zunzunegiren posa benetan adierazgarria eta ikusi hau. Kamara txikiek ematen diguten ikuspegia. Erremotoaren bidez batera eta bestera ontzi batetik bestea jarraitzen. Begira, hor da olatua. Ze abiadura hartzen duen olatuak. Txasoko estropa nahi genituela urten eta ari gara gozatzen, Zorionez, gaur bat, bihar beste bat, urrengo asteburuan beste bi, gero Galiziara, eta gero Donostiara, hiru eder izango ditugu, eta gero liga bukaera, Bermeon eta Alkorte Ingles banderarekin. Playoffak ere ez dira, txantxetakoak izango aurten, ez emakumeentzat eta ez dakizonentzat. Jae bat liga ere ari da argitzen, pixkanaka eta... Zan dugu gaur, Astillerok irabatzi du, bere herrian, eta Lekeitio bigarren, bi horiek seguru xamar ikus daitezke, eta Galizian ere, esan daiteke Meira eta Ares momentuz, altxor txikiagoarekin, baina aurretik direla. Oso ederra izan da gaurko estropada hau, datuak errepasatzen, azken luzean, hori jo izan da azkarrena. 4 eta 43, eta Zierbenari 2 segundu atera dizkio. Zer gertatzen da? Zierbenak errentarekin ekin diola, eta horregaitik eraman du baina, datua hori da. Datua hori da. Beste datu bat. Brankas, 2 luzeetan, Urdaibai izan da bizkorrena. Poparian, 2. luzean Hondarribia, eta 4. hori jo. Erne, hemen konparaketa, ez dugu izan gaur, olatu harrigarri, ikaragarri horietakoa, baina olatu txikiarekin ere, Bete-beteko estropada ikusten dira. Estropada handiak ikusten dira, eta patrontzak balio ikaragarria du. Ez bakarrik olatu handiarekin.
beti eta patrontza aipatzen dugu, baina arraunlari guztiek irabazi eta arraunlari guztiek galdu egiten dituzte estropada. Argi eta garbi, esan da esan ari gara, korronteak, Maria biziak eta bar, eta hori, gaur bete-beteko estropada ikusi dugu. Hirugarren luzean esan dugu, argi Zierbena bait hori 9:10 segunduan, gaurko lantzagiroarekin hori errekuperagarria da eta gaur behintzat asmatu dugu, laugarren luze horretan. Horrezko txandako irudirik aipagarrienak hauesek, nola aldatzen diren gauzak. Hasierako luzean. Gaur ere lehiakor, Hondarribia oso lehiakor. Estropada erdira arte, gero zailtasun batzuk, batipate hor bukaera hortan esan daiteke, hirugarren kaletik hori jo, laugarren kaletik Zierbena azaldu direla. Egia da, baita ere, bigarren kaletik Santurtzik estropada bikaina egin duela aurreko txandan, bigarren txandan. Baina estropada zoragarria ikusi dugu, gozatu handia, eta sortzion ligak, Euskolabel ligak bandera bat Zierbenari denboraldi honetan egin duena egin eta gero. Eta gaur heldu da hori, 12. jardunaldian. Ibon Gaztañazpi, zoragarria izan da gaurkoa, gozatu ederra hartu dugu. Haundia ekartzen ari gara. Debalde lan egiteko moduko eguna izan da gaurkoa, Ibon. Bai, ona, gozatzeko modukoa, eta gainera irudipena daukat, oraindik haundinak ikusteko gaudela. Ikusita, lau taldeuek orezko txandari buruz ari naiz. Urdaibaik gaur 2 minutu txarri izan ditu, baina berriro ere aldaketakin probakin eta bar horre onda. Hondarribia lehiakor, Orio gaur ere etorri eginda. Eta Zierbena, guztie jarte esatela Zierbena, pronostiko denetan. Haundinak iruditzen zait, ikusteko gaudela. Eta bihar, Hondarribian ere, korronteabekin edo zer gerta daite. Bueno, zailkapena hori, eta gaurko zailkapen honekin biharko txandak antolatuko dira. Honek esan nahi du Donostiarra lehen txandan arituko dela, eta San Pedro bigarren txandarako kokatu dela gaurko honetan. Eta gogoratu, zailkapen nagusian, Urdaibaik 123 puntu ditu, eta Hondarribiak 125. Urruti ibili da gaur Urdaibai, baina azkenean puntu bakarra sartu dio Hondarribiak Urdaibairi. Gero Zierbena eta Orio, orezko txandako ontziak guztiak ea banderen jabe, eta honek ere adierazten digu nolako oreka dagoen lehia honetan, nolako maila dagoen Euskolabel liga honetan. Eta posten gara, eta Ibon, bihar Hondarribiara goaz, gogora ezagun gaur emakumeen ligan zegertatu den, Euskotren ligan Donostia Arraun Lagunak nolako garaipena lortu duen, beraz Donostia Arraun Lagunak alde batetik garaile, eta Zierbena bestetik, etzen erresa hori asmatzen da. Behar bada, ez usteko gehien, eta ari gara, urtengo denboraldian desent ikusten, Getxoko estropada dugoa, Santurtzikoa, Portugaletekoa, gauza kakotxarten harri-garri edo espero ez dituguna kirol mailatik ikusi ditugu, baino gaur bezalakoa gutxitan Euskotren ligari dagokionez zorionak, man nahi dizkienik gu arrauneko neskei, eta Oriotarrei animo. Zierbena aregatik, gizonezkotan ari gara, hor daude, Orioko neskak ere, hor daude, eta egunen batean iritsiko da, iritsi behar da. Bai, merituak egiten ari dira. Bai, hor dira, atejoka. Bueno, Sara Gandareri ere eskatu behar diogu azken iritzia. Sara, unkiturik ikusi dute presidente jauna, hurbiletik zuk ere sentsazio hori izango zenuen, ez da, gaurko honetan, Herrerias jauna, alako gizon puska ikusita, baina unkiturik gaurko garaipenaren ostean. Malkoak iez egin bartziola uste nuen, egia zan, oso unkituta ikusi dugu, eta ez da gutxiagorako, izan ere, Zierbena bezalako herri txiki batentzat hau haundia da gero, eta gainera aurreko astean Espainiako txapelketa irabazi ondoren. Zuk aipatu duzu, olatu haundirik gaur ez da egon, baina gu uretan gaudela, hemen esango dizut, mugimendu itzela dagoela, eta ez dakit, zorabiatzen hasian abil, beraz ez dakit, hau bukatzeko aukerarik izango. Zatoz lehorrera, Sara. Gauza horrek dauka. Bokadilloa gan edo putzutara salto, horiek bi erremedion. Zeo zer egin barko gu. Bihar gehiago, Sara. Zero kondo esan bezala, Hondarribian dugu itzordua, 12 laurden gutxiagotan hasita, antxe izango gara, zuzenean, eta beraz hortxe gonbita gure ikusentzulentzat. Ondo nagoela, lasai. Ederki basara, bagoaz, eskerrik asko guztioi, Ibon, hartu indarrak biharko. Bihar gustora Hondarribian, jende asko, festa handia izaten da, arraun festa, azkeburu osoan. Gaur hasi dira gainera, Ligarekin, Ete Ligarekin,
festa handia ederki gozatzen dutean Hondarribian eta gu posi joango gara. Antxe izango gara. Ederki, eskerrik asko ikusentzuleok eta inoiz baino ozenago gaurko honetan, gora traineru estropada!